Nekazaria, neo-hipsterra, runner guaiena, senez alferra, aditz trinkoen militantea, karekin duena gerra, karekin duena gerra. Euskaltegiko marginatua, gela barneko liderra, harri gaineko muskerra, ta 1120 aldetan banatutako ezkerra, banatutako ezkerra. Langabetua, kale mimoa, 100 urteko Andre irmoa, belainoak ere ilundu, ezin dun optimismoa. Transak boierak marikak eta guztien algoritmoa, pertsona anonimoa, denak korrika euskaraz josten, herri honen erritmoa. Zoratutako jende erreka, izerdi putzu den kamiseta, buruak ezin ulertu duen gorputzaren hausnarketa. Zipatutako kulero buelta, kipitxapale erketa, amets baten silueta, Euskal Herria deitu ohi dugun utopiaren maketa.